Baina nola heldu duzu eta noiz hartu behar den? Oera joan aurretik goia da pare bat, hartu ezkero lozeko goitzeko zara. Eskerrik asko Maritu, zenbat zor dizut? Bihar altzen doztenekin para goitzeko gara. Beste egun batean, egun hartatik aurrera, Eskatoa hobera sartu zen pronto amets goixo egiten zuelo. Ring, ring! Ezaguten nauzu. Horixe horiek, aizu zango zuzkeloa. Ezin etzentetik, lo hartu ezinik. Maritxu zuri esker, lo egitetik nik. Beste egun batean, tripako ginezkak adaioa zegoan matutoa joan zitzaigun. Zer dezu poleoa, alako kolorez txarrik izateko? Tripako ginean du. Sendagaia prestatzeko atzo eta gaur zer jadun jakin behar dut. Eta ez harritzekoa. Paz kontzulea, hortxe bertan duzu, nik bitartean sendagaia prestatuko duzu. Polio sendagaia da eta erabat ondo jarri zen. Ring, ring! Oso ongietazu, sendatu azkarai. Denetarikoa duzu, zergatik ez zara zoriontsu. Denetari duz, buruka horien sartzu. Hau hartu baita. Guztia emango nuke agatz bat hartu. Nire abonak ukendu bat, laketsu izgira nire ateatzeko. Nire buru saia, ia ateratzea lotuko batzen du, ez da eskola horreli bat erentuko duzu. Baina ez dakik horretiko den nire amonak ukendu hori, egiteko erabiltzen dituen dugaiak. Gogoratu beharko duzu bestela, kokodenen puzera boteko zaitu. Maritxu ukendua prestatu zion, eta baina poseri batekin nahaztu egin zen, eta horren urrian hilaren ordez Margaritak atea zitzizke munduan. Lortu ote zuen gure Maritxu ustezalerrari ilea ateratzea eta krokodilon putzura ez erotzea.